izan. San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, piztu da Kristo hilen artetik. Heriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Izan ere, heriotza gizon baten bidez etorri zen bezala, gizon baten bidez etorri da hildakoen piztuera ere. Eta Adamekin duten elkartasunagatik, gizaki guztiak hiltzen diren bezala, Kristorekin duten elkartasunagatik, denak itzuliko dira bizira. Baina bakoitza bere garaian. Lehenengo Kristo lehen frutua denez, gero Kristorenak hau berriro etortzean. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren ebanjelioa San Lukasen liburutik. Eguerdialdea zen, eta ilundu egin zen Lurbira osoan 3 arte. Eguzkia ezkutatu zen eta santutegiko oihala erdiz erdi urratu zen. Jesusek deiadar handiz esan zuen, aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hau esanik, azken arnasa eman zuen. Orduan, zaharren kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana. Gizon on eta zintzoa. Pilato gana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus, gurutzetik eraitzirik, izara batean bildu eta arkaitzean zuraturiko eta lehen inor ehortzi gabeko hilobian ipini zuen. Jaunak esana. Hildakoekiko errespetuak, hildakoekiko maitasunak, hildakoekiko oroitzapenak, balio handia dauka jagoikoaren begietan. Gure hildakoetaz akordatzeak egiten du baita ere gurekin nola baitere gertu sentitzea. Gurekin nola baitere daudela gogoan hartzea. Horregatik, gure hildakoei azken agurra egitea garrantzi handiko errealitatea dugu. Batez ere, herrietan gehiago bizitzen dena. Gertuko goak direlako denak, bizi geralarik ere, elkar ezagutzen dugu, eta gero heriotzean ere, despedida hori, edarki merezitakoa, batzuk besteei ematea, gauza handia dugu, balio handikoa. Horregatik, esan genezake, gure hildakoak gogoan hartzea, baita ere maitatzeko modu handi bat da. Egia da, saiatu beharra daukagula, jendea batez ere mundu hontan gaudelarik elkar maitatzen. Baina, heriotzaren ondoren ere, maitasun hori ez da desagertzen. Maitasun hori oroitzapenak, haiekin ditugun, batez ere bihotzean gordetako momentuak, hoiek denek asko balio dute, eta beti saiatu beharra daukagu gordetzen eta mantentzen gure memorian edukitzeko hildakoak.
eta hiletak horregatik garrantzi handia dauka. Kontutan izan da, baita ere Jesusek izugarrizko garrantzia ematen diola gure gorpua eta gure despedida eta guzti horri. Gogorazten baitigu ez dela dena bukatu. Gure hildakoak ez direla suntsitu. Gure hildakoak ez direla erabat desagertu. Eta gainera, Jesusek gogorazten digu, parte espiritual hori daukagula, desagertzen ez dena edo hiltzen ez dena, baina gainera Jesusek aipatu digu hildakoak piztuko direla. Ez dakigu noiz izango da, ez dakigu ere nola izango da, baina Jesusek esan digu eta igandero kredoan errepikatzen dugun artikulu bat da. Esaten dugu hildakoen piztuera sinisten dugula. Horregatik, gaurkoan gure bi herritar hauek, Miguel eta Martin gure bi herritar hauek despeditzen ari geran honetan, hoixe hartzen dugu gogoan. Ze garrantzi handikoa dan egiten ari geran ekintza hau. Haiei gure maitasuna, gure eskerrona, gure omenaldia eskaintzen diegu. Aldi berean, familiari laguntzen saiatzen gara une hauetan. Beti momentu txarrak eta penak konpartituak direnean eramangarriago bilakatzen dira. Eta sinistunok jagoikoari ere erregutzen diogu. Gure hildakoak goiko zeru hartan arditzan, erabateko pakea eta zoriontasuna emateko. Hoixe eskatzen diogu konfiantza handiz, jakinda berak hoixe nahi dula. Horregatik gure jagoikoari eskatzen diogu eman bezaiela, berak eman nahi diena. Gaurkoan, Miguel eta Martin despeditzen ditugu hemen, Leitzako haien parrokian. Eskatuz jangoiko onari, goiko zeru hartan arditzala. Bik, beren biziaren kabuan, bizia aurrera joan da eta mundu otako nekeaz aiatu dira jangoikoaren presentzia hortara eta atseden hori eman dezaiela eskatzen diogu. Eta esan genezake baita ere goitik haien laguntza ere nahi dugula eta badakigu Jesusek ere ala erakutsi digulako gure hildakoekiko harremana ez dela bukatzen. Eta haiek ere gure alde egin dezaketela goitik. Martinek bere alabekin da azkeneko arnasori egiteko aukera izango duen bezala, handik ere lagunduko digula eta lagunduko dizuela horren esperantza dugu. Eta Miguel ere espero dugu bere etxean balkoian egoten zen bezala, goitik ere guri begira egon dadila. Bik handik gure alde eginez. Hoixe da bihotzetik eskatzen dioguna gure goiko hartzaienari, gure zeruko jangoikoari. Euskal